Bastante ondo irten naiz, eta lehenengo lau bost postutan egon, da lehenengo itzulin ere behin naiz, eta postu batzu galdu ditut, eta gero bigarren nijoala berri hori, eta guztokoetan bizikletatik mania errepuzkotu zait, eta bueno, gero bost esan egun naiz alno mohon, da gero hirugarren. Bai! Kusi jo pari edo, kie? Ah, bale. Onda, macho. Oh, metas, no?